Egungo eredu polizialari xake egiteko aldarrikapena eskuan, Inigo Gogoan plataformak bere heriotzaren aurrean justizia aldarrikatu du. Orain arte izaten ari den ardura politiko eta judizialesa salatu dute. Ardura politiko eta judizialak argitu gabe, fiskaltzaren ikerketarako borondate falta agerian gelditu da eta buruzagi polizialek ezer argitu gabe jarraitze dute. Inigo Eltzela ia urtebete pasaba da ere poliziaren jokabidean inolako aldaketarik ez dela egon salatu dute. Eta segurtasun saileko arduradunak defendatutako eredu polizial gertu eta gardenaren inguruan ere aritu dira. Non dira ekintzak? Oraindik ere, ageriko identifikazio hori gabe ikusten dugu ertzaintza, aurpegia estalirik eta peloterak paseatzen. Urte urrena eredu poliziala aldatzeko inflexio puntua izatea espero du plataformak. Hori lortzeko eta Inigoren omenez, hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Inigo gomazko pilota batek jo zuen tokian hemen bertan ostiralean senide eta laguneko omenaldia egingo diote. Plataformak gainera datorren asterako zenbait ekitaldi antolatu ditu. Apirilak 13an larun batean bukatuko dira horiek, Jesusen bihotzetik hasiko den manifestazioarekin.